bederatzi bekatu edo saritu hoien artean egoteko emakumezkoek idatzitako lanen bat, eta hor hasi nintzen nire baitan sortu zen galdera, esan zen, nork saritzen du, nork erabakitzen du obra bat ona den ez den, iruzkindu edo kritikatu behar den edo ez den, edo eta beka bat merezi duen edo ez. Eta nire baitan sortu zen irakurketaren arazoa, kanonaren ezarpenarena alde batetik, eta bestetik irakurketarena. Zeren eta barruratu zitzaidana zen, esan ez, irakurtzen duenak ez du apreziatu, kasu honetan emakumezkoek egindako lana, ez da? Aurrekoetan, eta hori da liburuan agertzen den 8 idazleek aipatzen dutena, isiltasun baten jabe zirela, euren obrak ez zirela aztertuak izan, euren obrak ateratzerakoan ez zirela behar bezala agertuak edo aurkeztuak izan, eta gero, hor aurkezpenean aipatzen dudan bezalaxe, ikusten zela halako beldur esteniko bat eukitzen zuela emakumezkoak liburu bat agertzen zuenean, zeren eta normalean etzulako txalo zaparrada bat espero, baizik eta halako deferentziaz edo jotzen den txalo hori, ezta? Orduan, liburuan 5 atal daude, edo 5 ataletan idazle bakoitzari elkarrizketak egiterakoan 5 atal nagusi aztertu nahi izan dituen, alde batetik idazlea sortzaile bezala, bestetik idazlea emakume bezala, idazlea bera, bere obrarekin, gero publikotasuna, hau da, agerikotasuna, eta bukatzeko kanona eta kritika. Hau da, obra horiek kanonak eta kanonaren barruan nun kokatzen ote diren, eta kritikak nola famatu edo nola iruzkindu edo nola tratatu ote dituen, ezta? Eta aukeratu nituenak izan ziren 40-tik 60 hamarkada bitartean jaiotakoak behar zuten izan, pentsatzen nuelako 60 hamarkadatik aurrerako idazleen egoera eta espero nuen ezberdina izatea, eta gero arreta jarri nuen batez ere ibilbide literario, niretzako behintzat markatu bat zeukaten idazleak, eta hori baita ere genero literariotan alde neurrian behintzat aberastasun bat eukitzea, baina batez ere garrantzioa eman niona izan zen irizpide horietan barruan sartzen zirenen artean diskurtso propio bat eraikia izatea. Eta esan nahi dut, bai obran bertan isladatu dena, edo eta baita beste ageriko publikotasunean agertzera eman dutena edo eman zutena, ordura arte emana zutena. Niretzako uraza garrantzitsua zen, idazlearen baina baita pertsonaren baitara ere sartzeko, eta horti dator gero, nik deskubritu nituenez elkarrizketak egiterakoan barruan zeukatena, hortik etorri zen gero unibertso deitzearen ideia. Aipatzen nuen baita ere liburua etzala liburu itxia, eta etzala ez da ere literatura kanon baterako proposamena. Nik egin nahi nuena izan zen, esanez, esatea 8 idazle horiek besterik ere egon liteke, noski, baina 8 horiek kanon garai hartan genuen kanon patroi hartan sartzeko bazirela. Beste gauza bada, beste kanon bat edo beste patroi bat behar izatea, baina nire aldarritxoa edo horixe izan zen. Eta, gero igual liburua nik uste dut bere ibilbidea egin duela, gero erderazkoa, gaztelaniazko bertsioa ere agertu zen, handik ere bat urtera, maila akademikoan, erderazkoak batez ere maila akademikoan egin du ibilbidea, eta nik uste dut gaurko hitzaldiari ez dagokiola liburuan oinarritzea, baizik eta pixka bat begirada berriez hitz egitea, ezta? Orduan, honen gainean galderari balego, gerorako utziko genuke. Orduan, zuen baimenarekin, sartuko nintzateke pixka bat duela 10 urteko literatur kritikaren gainean egindako azterketa horretatik 3-4 datu ateratze aldera lehen aipatu dudana, ezta?
literatur kritika esaten dudanean da, aztertu nitunak izan ziren komunikabideetan agertutakoak, bai egunkari edo bai aldizkarietan, bai, eta gero ez itzulitako liburuen gainean. Bai edozein generoren gainean, bai, baina ez erderetatik itzulitako liburuen gainean. Orduan, momentu hortan, hau da, pentsa dezagun 2001 urteko ustaz ari garela, kritikagileen kolektiboa, eta kritikaz deitzen dudanean da, komunikabidean agertzen direnak, iruzkinak esan genetzakenak, baina ez zibiltzeko beti iruzkinak eta kritika, kritikaz hitz egingo dut. Orduan, kritikagileen kolektiboa garai hartan 9 lagunekoa zen, eta 9 lagun horietatik, medio handietan idazten zutenak, medio handiak ulertuta, diario basko bat, edo korreo bat, Gara, Zabalik, garai hartan, egunkaria eta bar. Eta 9 kritikagiletatik 7 ziren gizonezkoak eta 2 emakumezkoak. Urte hartan kritikatu ziren liburu kopurua, 105 liburu izan ziren, bai, eta 10 aipamen baino gehiago lortu zituen idazlea, obraren idazlea gizonezkoa zen, 5 eta 10 aipamen bitartean lortutakoak 3 gizonezko eta 3 emakumezko izan ziren, eta 5 baino aipamen gutxiago jasotako liburu egileen artean, horrostera 12 gizonezko eta 3 emakumezko agertu ziren. Horrek zer nahi du esan, aipamen gehien edo eta aipamen gutxienen artean gizonezkoa zala nagusi, hau da, onena esango genukena gizonezkoa agertzen zala, eta gero kolektibo nagusienen artean ere gizonezkoa agertzen zala. Eta ostera, nahiko datu bitxia denarren, 6 eta 10 iruzkin bitarte horretan, ostera, 3 agertzen dira, agertzen ziren, 3 gizonezko eta 3 emakumezko. Ez datu askoz gehiago emango, datuekin ez zabaltzeko, zeren eta nik uste gero ezaugarrietaz eta hasten garenean pixka bat hor interes gehiago eduki dezakegula, ezta? Baina, azterketa hartatik ondorioztatu nituen 3 puntu nagusi edo, eta batzan kritikaren sakontasunari dagokionean faltan botatzen zala garai hartan kritika akademikoaren sistematizazioa. Hau da, kritika akademikoak eukitzea hainbatero edo obra tipologia batzuekiko halako sistematika bat, bai ala bai, kritika hori egiten joango zana. Zeren eta bestela gelditzen garelako medioetan egiten denaz eta nolabait sistematizazio horren bila ez da bilen sistema baten esku, ezta? Eta bestetik ostera komunikabideetan agertzen ziren kritika horiek valorazio interpretazioetan sartzen hasiak zirela. Ordura arte, geneukan halako susmoa kritika horiek deskriptibo hutzak zirela. Ez da esaten zutela, halako obra idatzi du, gutxi gora bera ondo dago esatera heltzen zirela, baina zirela beti edo pertsoneietan, edo gaian, edo oinarritutako kritikak eta ez zirela gehiegi bustitzen, pixka bat argotean esateagatik. Edo ostera, urte honetan, nire iritzia izan zen, kritika valoratibo interpretatiboetan bustitzen hasia ginela komunikabideetan. Bigarren ondoriotzat bezalaxe ikusi nuena zen, argitalpen motari dagokionean, 2 argitalpen mota nabarmetzen direla, ezta? Unibertsitateetakoak edo eta akademietan edo literatura aldizkarietan egiten zirenak, eta bestetik egunkarietan egiten direnak. Eta nolabait pixka bat argitaletxeek promozio bide edo promozio ekimen lerro zehatzik ez zeukatela, eta beraz promozio bide hori komunikabideen esku gelditzen zela. Ez berariaz egiten zutelako, baizik eta besterik ez zegoelako. Beraz, hor gabezia bat somatzen da. Eta hirugarren fenomeno bezala edo hirugarren ondorio bezalaxe, ondorioztatu nuena izan zen, argitaletxeek ez bazuten kritika akademiko alde batetik ez baldin badago, argitaletxeek